Hurrengo ipuina Ene printzesa da, eta ezaugarriak hauexek. Hiltzaile profesional baten lana eta familia harremana uztartzeko ahalegin ederra da ipuin hau. Estilo propio idatzia, esaera eta baliabide estilistiko aberatsak darabiltzkina, iradokiorra eta giroa oso ondo deskribatua. Bai leku deskribapenei dagokienez eta baita protagonisten lengoaiari erreparatzerakoan ere. Lan borobila. Hurrengo ipuina IES titulukoa da. Karmele gizonari begira bizi da. Ura etxera noiz bueltatuko ari afari jarri, denbora guztian gizonari begira. Baina ez du inolako eskerrik jasotzen eta jadanik ez duela maite konturatzen da. Egileak oso ondo girotu du Karmele eta Isidorren etxeko giroa, oso ondo deskribatu Karmeleren sentimenduak, eta normaltasun osoz jarriko du Karmeleren ahotan ihes egiteko erabakia. Oso detaile askorekin idatzitako testua da, ondo kontatua eta benetan sinisgarria egiten dena. Irakurlea istorioan sartzea lortzen du. Abenduak 21 da hurrengo ipuina, eta hemen gertatzen dena da, Maiek iragarritako mundu bukaeraren albistearen aurrean, protagonistak bere egunerokotasunetik hausnarketa ezberdinak egiten ditu. Ipuina hasia da, neurri handi batean, ustezko ezerezaren eta eguneroko detaile guztietan erreparatzearen ideiak sortarazia. Guztiarekin itxaropenez borobiltzen du bukaera egileak. Eta azken ipuina, bidaia amaigabea litzateke, eta honetan zera gertatzen da. Olaiak Mikel utzi egin du. Eta Mikelek Olaiaren hutsuneari aurre egiteko Kolonbiara joatea erabakitzen du bidaia bat eginez bere lagun Aitzolekin. Eta ustekabean han aurkituko du bere maitea Olaia berriro ere. Bizitza bidaia bat dela adierazten du ipuin honek. Ustekabez betea eta beti bidaiatzen jarraitzeko gonbita luzatzen du egileak. Honekin bada bukatzen dugu aurtengo idazlanen gaineko iritzia eta gonbitak luzatuz bukatu dutenez batzuk, nineko ere gonbita horrekin zorion agurra emanez eta hurrengo urtean ere holaxe idazten jarraitzeko gonbitarekin bukatu nahiko nuke. Zorionak eta laster arte.